bertaratu gera nire ezkerretan dagoen Unai Badiola, Urretxuko alkate orde eta bertan ebai perieren ardurera daukan zinegotziar edo pertsona, eta ni neu aurtengo Santa Lutzi eguneko egitaroaren berri emateko. Eta hasi horretik, berain bertan eman berreko azalpenak eta hasi horretik historia pixkat eginez hasiko dugu aurkezpen saio hau, ez? Hasiera baten esan beharra dago Santa Lutzi peria Erdi Aroko peri badela, eta egun hartan edo egun haietan, momentu haietan lurreko produktu soberakinak gero plazaratzeko asmoz eta markatuetan jartzeko asmoz filosofia horrekin sortu izan zirela egungo esaten duten bezala Erdi Aroko peri haiek. Eta momentu haietan Ezkio inguruko zonaldetan Santa Lutzi Andoaga ingurunean izan zela, eta beraren hasierako datuak bertakoak ditugu. Gerora historian zehar eta 18. mendetik aurrera bai Urretxu eta Zumarraldea etorri izan zen. Eta geroztik esaten den bezala hasiera baten Urretxura eta gero Zumarragara abiatu izan ziren gehien bat bere ganadu sariketa edo lehiaketa guzti haiek. Eta gerora ere bai, eta 1976 garren urtetik aurrera Urretxu eta Zumarrak eskutik hartuta bai kultur eta orduan momentura arte kultur ekimen ezberdinak amankomunean antolatzen hasi ginen. Eta geroztikan ebai izan dira pixkat baseak edo oinarriak egun kultura, kirol eta hainbat beste hainbat alorretan izaten dugun harremanen oinarri. Eta geroztikan ebai evoluzio ezberdinak izan ditugu hainbat sariketa, hainbat lehiaketa egin alizateko. Azken finean, Santa Lutziko peria, neguko lehenengo peria izaten da, eta erreferentzia izaten da ez bakarrikan Gipuzko mailan, baizik eta Euskadi eta Estatu mailan. Eta alde horretik esan beharra dago ere bai bi udalen arteko ekimenak eta kasuenetan eskutik hartuta, pues, lortzen dela azken finean egun daukagun jaigir hori. Eta honekin ebai eta intentzio guztiz, uztartu nahi dena da baserritar mundua eta kale mundua eta horren ondorio propioa dela Santa Lutzi egun hau. Hasiera baten eta bertan agertutako programaren berri, hasiera baten maiek emango du Urretxuari dagokionen berri eta gero nik bukatzean Zumarragari dagozkion ekimen eta egintzen berri. Hasiera astelenean emango diogu, Maria, Arabar Errioxako ardo dastaketa lehiaketarekin. Iparragirre plazan izango da, azoka hasieretan hasiera emango zaio azokari hasieretan, esan 16 upategi datozela, kanpoan utzi beharra izan ditugu bat baino gehiago bat toki faltagatik, eta eskertzekoa da eduki duten interesa. Eta hasieretan hasiko da azoka honi, bukaera emango zaio udaletxe barruko lokalean 8 aldea egiten den ardo lehiak eta dastaketa komentatuarekin. Urtero bezala enologo izen handiko enologoa datoz eta gure ustez aukera polita izan daiteke hori ardo batzuk hartuz bertan mundu honi dagozkion ezaugarriak ezagutzeko, ez? Beraiekin batera. Hori 12 dagokionez astelena. Gero 13 eguna Santa Lutzi eguna aste artean danok dakigu bi herrietan zehar ekintza ugari dagola, baina pixkatola labur aipatzearren Urretxuri dagokionez Iparragirre kalean artisauak izango ditugu. Okerrez banago 17 postu izango dira, artisautzako 17 postu. Ekoizle desberdinak dira eta produktu desberdinak eskainiko dizkigute. Bezperan hasiera eman digun ardo azoka hori izango da, aukera izateko pintxoekin eta musikarekin zago batzuk hartzeko. Gero Labeaga kale osoa gainzuritik pasa eta Lizeoko jolaskotira arte hor salmenta desberdinetako postuak izango dira, danetik izango dugu. Eta gero pixkat Urretxuko ekintzei dagokionez zentratuko dugu Gernika Arbola enparantzan. Gernika Arbola enparantzan izango dira barazki, berdura eta eztia, gazta, ogia produktu desberdinak, eta bertan
gero sarituko diran produktuak izango ditugu. Alde batetik izango ditugu baraziak eta berdurak, bai baraziak eta fruta markatu, zazpi izango dira frutanak eta zazpi izango dira barazkiarenak, bederatzitan emango zaio hasiera eta ordu bi bitarte, horra aukera izango ditugu ikusteko. Era berean eta pixkat igual gai zentral moduan eztia hartu dugu urretxun. Jakina da urretxun ba, nola ikur ezti museoa daukagun. Bertako bisitak ugariak dira eta ba, herrian oso ezaguna da. Baina hortaz gain, ba, daukagu herritarak diren leunda bizena erliarekin, erle munduarekin oso lotua eta ezaguna. Eta ez urretxun bakarrik, Zumarran ere badira, ba, nahiz eta izpurutxun jaioa izan, Martin Larrañaga Zumarra eta bere, 10 urte badara matza ezti lehiaketara etortzen, eta behain baserrikoek ere ba, ba bere eztia ekarri izan dute, ez azkeneko 6-7 urteetan, azoka ontara, orduan ba, iruditzen zitzaigun, ba, gai ona litzatekeela sariketa bat egiteko. Eskualdeko sariketa izango da, eta Gipuzkoako ezti elkartearekin batera egingo dena. Hiru irabazleak, gero Gipuzkoako lehiaketara, gero txapelketara, joteko aukera izango dute. Bueno, horretaz gain, izango dugu aipatzekoa Gernika Arbola enparantzan, Zumarrarekin batera egiten den Oiasko Kapoi lehiaketa. Usten dut eta dauzkagula Oiaskoak 15 eta Kapoiak 25. Eta, bueno, bertakoak ere izango dira, orduan aukera politia ba, ba mundu hau ezagutzeko. Herri kirolen probak edo aurkezpen edo erakustaldiak izango dira edarrena pilotalekoan, 12:30 eta ordu bat ardietan sariketa orduarekin bat eginez, baina baita ere oso interesgarrita polita egiten zaiguna hartzaitxakur erakusketa antzarrekin, Zubimusu plazan egingo dena. Eta, bueno, txikatola orokorrean, urretxuri dagokionez, ba, hori izango da. Ba, bueno, kaleetan, txistulariak, taloak, lanetik izango da. Lucio Gabrielaren omenezko 24. Bertso jaialdiarekin, eta bertan esan behar dago, bai, Maialen Lujanbio, Andoni Egaña, Ametsa Gaztailuz eta Aitor Sarriega etorriko direla, punta-puntako bertsolarik ikusten dezuen bezala, eta hori zelaia listi aretoan, zinean, izango dugu eta gaueko 10:00 aurrera. Día 13 ya estaríamos hablando de las diferentes actividades que se darán tanto en Urretxu como en Zumárraga. En Zumárraga diremos que tendremos el comienzo de la exposición y el concurso de ganado equino, las diferentes especies que también en este caso también serán bueno, en lidia o en concurso, así como también los premios de manzana reineta, frutas y verduras, que también dará comienzo a partir de las 9 de la mañana y hasta las 2 de la tarde. Y luego también habrá diferente exposición de maquinaria agrícola en el ferial, en este caso en el patio de la Salle, como viene siendo habitual. Paralelo a esto también, empezando a las 9 de la mañana, habrá exposición y venta de trabajos de artesanía, tanto en la plaza, así como en la trinchera y también en algunos puestos también que pueda haber en torno al parque del Celaya Listi. Y luego para concluir, después de la conclusión de todo el día, estaríamos hablando de el arrastre de piedra, que también suele ser la gran final el día Santa Lucía de los ganadores, tanto de Santa Isabeles, así como de Santa Anastasia, fiestas de Zumárraga y fiestas de Urretxu. Y en este caso también se dará cita tanto Egoitz Armaorea, Valentina Jartetxea, así como Fernando Salegui y Pablo Aranberri de Urzabaleta. Y en este caso también será a partir de las 6 y será en la plaza Euskadi, como comento. Gonbidatu, datorren Santa Lutzi inguruko programa ezberdinetako ekitaldietan parte hartzera, eta bai, unerik esan duen bezala, bai Urretxun, Zumarran eta inkluso Legazpiko, Saribarak eta hontan, jendea hurbildu garrila eta Santa Lutzi egunez guztiok gozatu dezagun.